Bueno, gaur Mikel eta biok lehiakortasunaz, Euskadiko lehiakortasunaz arituko gara, eta egia esan, egungo egoeran eta bizitzen ari geran, batez ere, azkeneko notizien arabera eta eskualde honetan da, askotan daukagu sensazioa galdera gehiago ditugula lehiakortasunaren ingurunean erantzunak baino. Eta etengabean galdera berriak sortzen zaizkigula lehiakortasunaren azterketan sartzen geranean. Beraz, guri azkenean galdera erantzun zentzu honetan egingo dugu baita ere gure aurkezpena. Galdera egokiak geure buruari egiteak daukan garrantziari buruz, gure aurreko lehendakaria, orkestrako lehendakariak eta egungo orezko lehendakaria denak erakutsi zigun, 2007 urtean lehendabiziko orkestraren lehiakortasun txostena aurkeztu genunean, hitzeziz hau esan zigun, Jose Luis Larreak, egun galdera gehiago ditugu erantzunak baino. Eta gaur egun ere bai uste dugu. Hala ere, erantzunak baino galdera gehiago edukitzeak, aldaketa eta berrikuntza eragileak izatea eragingo gaitu. Erantzunak galderak baino gehiago dituen erakundea ila dago. Azken batean, galderak izatea, galdera egokiak izatea, pentsaraztea, berrikuntza bideak eta eraldaketa bideak ekartzea dakarkigu. Eta honetan zentratuta, gure aurkezpena galdera erantzun joku honen bidez egingo dugu. Beraz, lehendabiziko galdera, Mikel, burura datorkidan lehenengo galdera izango ditzateke, non gaude gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan lehiakortasunari dagokionean? Bueno, alderatzen baldin badegu Euskal Autonomia Erkidegoa Europako 200 eta gehiagoko erregioekin, eta erregio horiek ordenatzen baldin badegu hoberenetik txarrenera, ikusten dugu Euskal Autonomia Erkidegoa lehenengo laurdenean dagola. Bai, lan merkatuaren inguruko adierazleetan gaizkiago gaude, baina oro har ondo kokatuta gaude. Eta zer esanik ez, Espainiako autonomia erkidegoekin alderatzen baldin badegu, orduan primeran. Hala ere, Mikel, jendea gaur egun, edo eguneroko komunikabideetan eta bizi dugun sensazioa ez da hori. Nola esplikatuko zenuke? Bi arrazoiengatik. Lehendabizi, hitz egiten ari ginen konparazio batetik. Danok krisian baldin badaude, orduan gure krisia gutxiago ikusten da. Orduan, gure okerragotzea ez da hain nabaria. Eta bigarren arrazoia, erregioekin alderatu geralako. Erregiori buruzko datuak nahiko zarrak dira. Biratzen baldin gendun aurreko diapositiban, gehien bat 2009, 2010, eta danon dakigu, Euskal Autonomia Erkidegoa krisian lehenengo urteetan hobeto moldatzen ari zala. Beraz, datu berriagoak nahi baldin dugu, herriekin, estatuekin konparatu behar dugu. Eta estatuekin alderatzen baldin badegu Euskal Autonomia Erkidegoko egoera, argazkia ez da inpolita. Biratzen baldin badegu biztanleko errentaren evoluzioari 2010-tik aurrera, ikusten dugu okerren eginduna, Amerikarekin edo Europako bataz bestekoarekin alderatuta, Euskal Autonomia Erkidegoa izan dela. Eta esportatzei ere biratzen baldin badegu, ikusten dugu krisia hasi zanetik, esportazioak evoluzio okerren izan duten herria, Euskal Autonomia Erkidegoa izan dela. Nola esplikatuko zenuke bilakaera okerrago hori Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, Mikel? Hor krisia lertzen danean, 3 jarrera edo 3 portera nagusi ikus litezke. Alde batetik, krisia dator, eta orduan zure produktua desberdintzen dituzu, eta orduan diversifikatzen zea. Bigarren erreakzioa izango zen, kostu erreakzioa. Krisi honetatik ateatzeko kostua gutxituko ditu. Eta 3. izango zen, eustea, erresistitzea. Esan beharrik ez, hoberena lehenengo bidea da, diversifikatzea. Hori egin zuen adibidez Finlandiak, 80ko hamarkadan, eta oso ondo juntzan. Tamalez, Euskal enpresek ez zuten bide hori jarraitu. Krisia iritsi zanean, Euskal enpresek ondo iritsi zien, osasunduta, baliabide propioz ondo hornituta, zorpetze maila txikiagoa, eta orduan, enpresen lehenengo reakzioa izan zen, orain arte ondo jun danari eutxiko diot. Utziko ditut diversifikatzeko eta beste historia guztiak, eta ni orain arte ondo egin danari eutxiko diot. Betiko produktuari. Hala ere, gogoratzen nahi, ondorio hau atera genunean, ikertzaileon artean orkestran esaten genuen, baina hori
guztiz ez da egia, ez? Hemen enpresak ari dira merkatu berrietan saltzen saiatzen, eta bar. Nola esplikatuko zenuke hori? Bai, bueno, hori egia da, adibidez, piratzen baldin badegu dato enpresa, Euskal Autonomia Erkidegoko enpresa esportatzeen datuak ikusten dugu, izugarri handitu diela, krisia hasitanetik. Baina pixkat gehiago biratzen baldin badugu, hori ikusten dugu, enpresa asko hasia esportatzen, baina enpresa asko ere esportatzeari utzi egin diotela. Hau da, esportazio mundura atera dira erreakzioz. Ez benetan hortan sinistuta, ez benetan epe luzera estrategia baten ondorioz. Ez, bertako merkatua erorita zegoen, Espainiako merkatua 140, 150 erori da, orduan, alabeharrez, nola edoala, kanpora ateratzen naiz. Eta noski, kanpora ateratzen zenean horrela, improvisatzen askotan utxe egiten dezu. Orduan, bai, diversifikatzen saiatu dira, baina modu improvisatu batean eta maitzak alde hortatik ez dira hainonak izan. Aipatu duzu, egon zen estrategia nagusia hiru hauetatik momentu horretan krisia hasieran izan zela eustearena, aguantatzearena, resistitzearena. Baina egun komunikabideetan eta bar, ari gera bat eta beste entzuten doikuntzak, lankostuen jaitsierak eta bar. Zure ustez ez dira ordu nahiko doikuntza egin, orain arte, edo oraindik doikuntza estrategia gehiagorekin jarraitu beharko genuke? Bueno, lehen esan duan bezala, krisia hasten danean, hemengo erreakzioa izan zen, erresistitzea. Hau da, aldan neurrian, langileekin segituko dugu, eta nola ingo dugu? Pues adibidez, lanaldian lanorduak murriztu, baina jendeak kaleratu gabe, eta horrela, ezta? Resistitzen dugu aldegun bezala, aber krisia pasatzen dan. Hobeto iritsi gera, gainerako konpetidorek baino, zorpetxe gutxiagorekin eta, orduan, beste hau desagertuko dira, eta gu aurrera segituko dugu. Hori izan, lehenengo idea. Espainiak ez du horrela egin. Espainiak lehenengo momentotik hasi izan langileak kaleratzen, eta hasi izan lankostua jaisten. Eta modu horretan, kompetitibitatea berreskuratzen. Kostuen bidezko kompetitibitatea, baina nola doala kompetitibitatea. Hemen saiatu ginen eusten eta usten. Noski, euste hori puntu bateraino irista daiteke. 2011an krisiaren bigarren sartada latza torri zan. Eta enpresak ez zuten reservari. Eta orduan, euskal enpresak Espainiak hasitako bideari lotu zitzaion. Eta 2011atik ona ikusten dugu euskal enpresak hasiela jendeak kaleratzen bitartez produktibitatea handitzen, eta baita ere lankostuetan eta neurri latzagoak hartzen. Zer gertatzen da? Beranduago hasi gera da. Eta Espainiaren alde hortatik, kostu aldetik hartutako bide hau motzago dela, eta orain arte ez duela hainbeste fruturik eman. Baina hori da txostenean proposatzen den bidea garapena bultzatzeko Euskadin? Hombre, momentu honetan dauzkagun desenplegu arazoekin, ez diogu muzin egin behar inolako bideari, hau da, enplego usteari posibilitatzen digun bidei. Baina jakin behar dugu, hortikan daukagun rekorridoa oso motza dela. Eta orduan, azkenean, kompetitibitatea beste era batera bilatu behar dezula. Orduan, zein izango lirateke sozialki edo gizarte ikuspuntutik desiragarriago izango litzateken garapen baterako palankak? Guk gure txostenean, hain zuzen ere, hori palanka berriak bilatzen saiatu gera. 6 palanka azkartu ditugu. Noski, jakin behar dugu, palanka horiek momentu honetan zailago direla krisiaren hasieran baino. Beti diversifikatzeko eta palanka horiek aurrera emateko, besteak beste finantzazioa behar dezu. Eta gaur egun gure enpresak sautu dituzte krisi lertu baino lehen zuzkaten rekursoak. Baina lehenengoa adibidez izango zen garbi asko IGI-gen, ikerketa eta garapenean, teknologia generikoetan diversifikazioa. Zer egin beharko genuke orain arte egin diren oinarrizko teknologia bideratzailei emankortasun handiagoa ateratzeko palanka gisa? Hor 2000 urtetik aurrera, Euskal Autonomia Erkidegoan, gobernutik eta diversifikatzeko ahalegin handia egin zen. Eta, hau da, ikerketa eta garapenean, teknologia generikoetan ekonomia diversifikatzeko ahalegin handia egin zen. Eta diversifikazio hori, oro har,
bi planotan eman zen. Alde batetikan egin zen halako diversifikazioa austaile bat, rupturista bat, eta hori izan zen bioak eta nanoak eta olako gauzak ordura arte Euskal Herrian sekula ez aipatutakoak saiatu ziren hori bultzatzen, eta horrekin batera gu sendo geunden sektoretan eta teknologietan eta manufaktura avanzada eta tiketan eta horietan ere bigarren apostua egin zen. Bat eta bestea ez dute zer ikusirik. Batean adibidez bioetan eta gobernuaren konpromisoa oso handia da, ze ez zegoen, ezer, lehenago, alde hortatik erakunde berriak sortzen dira, estrategia berriak sortzen dira, diru asko sartzen da, baina impacto oso gutxi epe laburrera. Begiratzen baldin badugu zenbat enpresa bio dauzkagun, 70. Begiratzen baldin badugu zenbat enpresa nano dauzkagun, 45. Zenbat enpresa dagoen Euskal Herria, 170.000. Orduan, esaten du, epe laburrera oso impacto gutxi. Besteak berriz, hobekuntza ematen zuten, enpresa gehiagotara iristen zen, baina hobekuntza hori ezan hain radikala. Beti segituko genuke betiko sektoretan eta. Gobernuak ekonomia berak ezer egin gabe ondo zikola ikusita, ez du hortan hainbeste indarri jarri. Txostenan azaltzen den eta lantzen den bigarren palanka ikerketa eta garapeneko eta ezagutzako azpiegiturak dira. Zeintzuk dira gomendioak hauek erabilgarritasuna eta balioa handitzeko? Hor diversifikatzeko azkenean jakintza behar dezu. Enpresak jakintzan oinarritzen dute berrikuntza. Jakintza hori batzutan bere baitan dute, baina gero eta gehiago kanpotik edan behar dute jakintza hori. Eta horretarako funtsezkoa da zientzia, teknologia eta berrikuntzako sarea. Zer daukagu Euskal Herria? Sare hori oso konplexua dela. Sare hortan 1000 erakunde daudela. Batek biratzen baldin badu 2.200 biztanle hainbeste erakunde esaten du. Hau pixkat anabasa da. Alde hortatik reordenatu egin behar da sare hori. Gero bestalde, gure sisteman dauzka, eta sare hori gainera pentsatuta dago gehiago diru banatzeko, jakintza gestionatzeko baino. Eta berrikuntzarako funtsezko diren elemento batzuk, adibidez zerbitzu enpresak, jakintza intensibo direnak, lanbide heziketako eskolak eta ez daude sartuta. Orduan, alde batikan, pentsada bat eman beharko litzaioke sare horri. Bestalde, elemento guztiak dauzkagu, berrikuntzako sisteman aurrera egiteko, baina ez daude elkarri josita. Adibidez, zentro teknologikoak, unibertsitate, enpreseekin lotuta egon behar dute, eta gobernuak egin du ahalegina eskaintza handitzeko, hau da, zentroak sortzeko, zikak sortzeko, baina hortik edan behar duten enpresek ez dute gaitasunik. Hau da, izan ditugu eskaintza aldetiko politikak, eskari aldetiko politikak izan ordez. Eta gero gainera eskaintza aldetiko agenten artean ez dago inongo loturarik. Unibertsitateak ez du zikekin lan egiten, zikek ez dute zentro teknologikoekin lan egiten, eta horrela kate guztia. Beste problema daukago diruekin. Nera moan esaten zuen, dirua dagonean bonbon eta ez dagonean egon. Orain ez dago dirurik. Eta orduan, garai batean zoden alegriak, gaur ezin ditzakegu permititu, eta orduan, sare hortan, finantza molde berriak bilatu behar dira, eta finantza molde berri horiek ere internazionalizazioen bidetik pasatzen dira. Eta azkenik izan dugu izugarrizko sarea, diru mordo bat banatu izan dugu, dagonean, ozegonean batez ere, baina ez kendu ebaluatzen, egiazki. Diru hori, ondo gastatzen zen, emaitzak ematen zituen, hau da, faltatu izan zaigu ebaluazio kultura. Orain arteko bi palankak azpiegitura hauedenak, teknologia bideratzaileak eta bat, ez algerari ahazten nolabait eraldaketarako funtsezko edo bizkarrezurra izango litzateken enpresa? Egiazki eraldaketa produktiboa enpresek egiten dute. Gure informean enpresak ia kapitulu guztietan agertzen ziren, baina bereziki urrengo 3 palanketan agertzen ziren. Alde batikan hor sartzen dugu zerbitzatzea,
bestalde hor sartzen dugu enprendimentua, eta bestalde hor sartzen ditugu ere itsas urdinak. Hau da, enpresek migratu egin behar dute itsas urdinetatik, itsas gorrietatik itsas urdinetara. Zer esan nahi duzu itsas urdinekin? Bueno, gaur egun literaturan itsas urdinak esaten dugu baldin eta konpetidore gutxi baldin bauzkazu, zure produktuak oso desberdintuta baldin bauzkazu, margina handia baldin bauzkazu, orduan itsaso urdinetan mugitzen ari zea. Itsaso gorrietan berriz, arrai gehiegi dago, orduan denetarako janaririk ez dago, marginak txikiak daude, lehiaketa handia, eta guk konturatzen gea, edo orkestran egin dugun analizietan ikusten dugu Espainiako enpresa baino itsaso hobeagotan gaudela, baina hala ere itsaso gorrietan gaudela. Eta nola pasatzen da itsaso gorrietatik urdinetara? Itsaso gorrietatik itsaso urdinetara pasatzeko bi estrategia funtsezko dira. Alde batetikan internazionalizazioko politikak edo estrategiak, eta bestaletikan berrikuntzako estrategiak. Bai batzutan eta bai bestetan bi eratako estrategiak egon litezke. Alde batetikan estrategia esploratoriak, hau da, esportazioa adibidez. Esploratu nahi dituzu mundu guztiz ez ezagunak, asiatikoak, mundu emergenteak, edo hori izango zen estrategia esploratzailea. Beste estrategia bat izan liteke estrategia ustiatzailea, estrategia esplotatzailea. Eta hori izango litake, hasiera jun ordez, zu eroso sentitzen zean merkatu berri horietara esportatzen hastea. Europara esportatzea, Latinoamerikara esportatzea. Gu ikusten duguna, zera dela, biok beharrezko diela. Enpresak izan behar dute ambidiestrak, esaten den bezala. Hau da, bi estrategiak beharrezko diela. Baina benetan itsas urdinetara joateko, gehien lagunduko dizuna, estrategia esploratzailea da. Eta euskal enpresetan hori da gutxien garatu deguna. Gehiago garatu dugu estrategia esploratzailea baino. Aipatu dezun beste palanka bat, Mikel, zerbitzutzea da. Zalda pixkat arraroa, industriak hainbesteko pixua duen herri batean gurean bezala, termino honetaz hitz egitea eraldaketa hitz egiterakoan. Zer esan nahi zenuen zerbitzutzearekin? Gure ekonomiaren bizkarrezurra industria da, hori ez dago ukatzeik. Eta igual, adibide bat izan liteke makina herramientako enpresa bat. Baina lehen makina herramientako enpresak, langileak kontratzen zituzten, kriston indarra zupkatenak, gauzak mugitzeko, gaur ez da horrela. Gaur, makina herramienta saltzeko, erantzi behar dizkiozu 11 zerbitzu. Jakintzan, intensibo diren zerbitzu. Diseinua, IGIG, salmenta ondoko zerbitzua, tabar. Hau da, gaur egun industrian ere kompetitibo izateko, jakintzan intensibo diren zerbitzuak garatu behar ditugu. Eta zein da gure posizioa, Euskadiko posizioa gai honetan? Horri zerbitzutzea, esan dezun bezala, erdera zerbitizazion deitzen zaio, hor besteen aldean, oroat, dana hartuta, ez gaude hain gaizki, baina bai observatzen degula sesgo bat. Euskal Herrian garatu ditugu gehien bat zerbitzu teknikoak, adibidez, ingenieritza edo IGIG, eta ez ditugu garatu beste hain tekniko ez diren zerbitzuak, adibidez, marketingak, business modelen aldaketa eta horrela. Eta horiek funtsezkoa dira gaur egun, kompetitibo izateko. Urrengo palanka ekintzailetza izango litzateke. Schumpeterrek aipatzen zuen, ekintzailetzan, merkatura sartzen diren enpresa berriak askotan efizienteagoak baldin badira, ez efizienteagoak merkatuan daudenak kaleratzen dituztela, eta honek nolabait suntziketa sortzaile bat sortzen duela, eta ekonomiaren garapenean eta herri baten garapenean eragin positiboa daukala. Efektu hau baita ere gertatu da euskal ekonomiaren kasuan, ekintzailetzari esker, ala ez? Bi gauza gerta daitezke. Bata Schumpeterrek esaten zuna, suntzitze sortzaile hori. Sartzen den enpresa berria, sartzen da berria ez ezik berritzailea da, eta orduan enpresa zaharrak kanporatzen du. Gelditu den enpresa berriago da, produktu berriekin diversifikatu zea. Baina gerta daiteke
sartzen den enpresa berri horrek ezer berririk ez ekartzea, eta orduan, hor irauten saiatzea, eta handik gutxira ateratzea. Gu horri deitzen diogu ate girakorra. Sartzen zera, merkatuan, eta gero handik gutxira ateratzen zea. Orkestran egindako analizien arabera, Euskal Herrian bigarren efektua nagusitzen da. Ate girakorraren efektua. Ez Schumpeterrek esaten zuen, suntzitzaile, sortzaile horrena. Horrek esan nahi du, Euskal ekonomian ekintzailetzak ez duela eragin positiborik sortu? Bueno, ez guztiz hori hain justu ere. Informe honetan ere berizten gendun bi ekintzaile mota. Bata da ekintzaile berritzailea, nolait esateko, eta bestea ekintzaile inklusiboa. Ekintzaile inklusiboa edo emprendedore inklusiboa da bere burua nola edo hala kolokatu duna, autoenplegua. Ekintza berritzailea normalean bere burua kolokatzeko ez ezik besteentzako ere enplegua sortzen du. Produktu berria da, hazten da, mundura atratzeko gai da, teknologia berria du, zer esanik ez berritzailea hobe da inklusiboa. Baina inklusiboak ere bere abantaila ditu. Besteak beste, posibilitatzen ditu hainbat talde marginatuen merkaturatzea edo integratzea, alde hortatik ikuspegi sozial batetik oso positiboa da, eta ere gehiago, horrek ere kompetentzia sortzen du, eta merkatuan dauden enpresak mugiaraztea ere behartzen ditu. Beraz, biok landu beharko nituzke, nahiz eta ekintzaile berritzaileari lehentasuna eman. Eta, azkena lantzen den azken palanka energiarena da txostenean. Zergaitik lantzen da energia palanka bezala eraldaketarako? Bi gauzengatik. Lehenengoa, energia input funtsezkoa da. Eta energi sektore efiziente bat baldin badaukago, beste sektore guztiei mesede egingo die. Eta bigarrena, sektore hori oso erakargarria dalako. Hau da, sektore hori bera desarroiatzean izugarrizko hazkunde izango du, eta hor fuerte baldin bagaude, izango dugu gure ekonomia diversifikatzeko modu bat. Energia azten baldin badugu diversifikatzeko merkatu aukera bezala, zein izango liratzek, nolabait esateko, zergaitik, ze abantaila edukiko lituzke energia diversifikatzeko merkatu bezala hartzea gaur egun dauden beste euskal enpresek? Euskal Herriak energiaren alde apustu egiteko literaturak esaten du bi baldintza bete beharko lituzke. Alde batetikan, sektore horretan nolabaiteko abantailak izatea. Abantailerik ez baldin baduzu, jai daukazu. Hortik segurazko sartuko ezun dirua, alperrik gastatuko ezu. Eta bigarrena, sektore hori erakargarria izatea. Beste baino, zerbait gehiago ematea. Behiratzen baldin baditugu datuetara, konturatuko ginake, sektore horrek Euskal Autonomia Erkidegoan, adiez balio erantzian, pisu gehiago daukala beste tokitan baino. Hau da, nolabaiteko espezializazioa ere hor jasota degula eta hor abantaila dauzkagula. Beste horren beste, produktibitatea. Produktibitatean oso ondo gaude, sektore hortan beste herrien aldean, edo unitateko lankostuetan. Hau da, abantaila kompetitiboa dauzkagu. Eta bigarrena, sektore horretan produktibitatea handiago da, alokairuak handiagoa dira, teknologia handiagoa da, langile kualifikatuagoa dira. Hau da, guri interesatzen zaigu, abizan ezkero, era hortako lanpostuak sortzea. Orduan, Euskal Herriak sektore horren alde apustu egin beharko luke. Hala ere, sektore hornek horra adierazi ezun bezala balio erantziaren 3% besteik ez du suposatzen. Segun nola neurtzen duzu. Neurtzen baldin baduzu bakarrik sektore bezala, pues bai, argindarra egiten duten enpresak eta gutxi dira, baina sektore ikuspegitik, klaster ikuspegira pasatzen baldin batzea eta behiratzen baldin baduzu energiarekin lotuta dauden enpresa guztiak, orduan ja horren pisua aldatzen zaizu. 7%, 8% izango duzu. Artetxe eta olakoak estadistiketan ez daude kontabilizatuta energi sektorean bezala, baina egiazki, enpresa horiek, ZIV, IGT-an, Artetxe, Guaskor, horiek sektore horretarako ari lan egiten. Eta biratzen baldin badegu, zein dan Euskal Herrian, pixka mundu mailan destakatzen ari dan sektorea edo enpresak, hori da. Hor daukago Iberdrola, hor daukago Repsol,
bere nola lider erdi mundialak, ingenieritzan ere, ingenieritza liderrak dauzkagu, Zener, IDOM, zentro teknologikoak oso na dauzkagu, unibertsitatean ere kapazitate zientifiko-teknologikoak oso na dauzkagu, elektronika potentzian enpresa mordo bat daukagu, hau da, sektore hortan daukagu, ia kate guztietan sendotasunak. Horrek ez du ezan nahi, sektore hortan ere neurriak hartu behar ez direnik. Elektronika potentzia horiek orain arte oso ondo egon dira. Baina hemendik 5 urtetara elkartzen ez baldin badira, eta hor daude enpresa individualen elkarrekin joateko batzutan ezintasuna, elkartzen ez baldin badira, problema izango ditugu. Eta indien apostuak igual epe luzegira egin dira, eta epe laburreko ekintzetara enfasi edo garrantzi gehiago eman beharko litzaieke. Bueno, Mikel, hainbeste palanka bata besten atzetik bat galdu egiten da. Eta esan dugu hasieran, azken batean, txostenean gomendatzen dena dela, eraldaketa bultzatuko duen estrategia bat. Porter berak esaten duen bezala, hainbeste neurriren pegamentua eta zentzua ematen diona estrategia da. Saiatu algintezke pixkat elebatzen eta estrategia horrek ze lerro buru eduki beharko lituzkeen adierazten. Bueno, lehen da bizi garbi geda badila, estrategia ezin da modu teknokratiko batean finkatu. Orduan, gu ezin gaitezke etorri, zein dan herriaren estrategia esatera. Estrategia denon artean eraikitzen da. Beste gauza bada, bai elemento batzuk, eztabaidarako elemento batzuk, gidabide batzuk eman daitezkela. Bueno, guazen astera, lehendabiziko bere biziko salto honekin urduan. Edozein estrategiak lehentasunak finkatu behar ditu. Ezin dugu denetan edo guztian onak izan. Zein izango lirateke zentzu honetan lehiakortasuneko txosten honetatik proposatzen diren edo ikusten diren lehentasuneko lerroiek? Lehentasunak bieratakoak izan daitezke. Vertikalak edo tematikoak, hau da, ze arietan apostu egingo dut. Eta bigarrenak horizontalak edo funtzionalak. Azten baldin bagera vertikalengatik, hau da, ze sektore, ze área zientifiko-teknologiko eta lakoak pulsatu nahi baldin behitu, PCT daukagu, Plan de Ciencia y Tecnología Euskal Herrian onarutakoa, gertatzen da, hor, egin ziren 8 apostu gehiegi diela. Eta orduan, guk egin dugu hausnarketa bat, txosten hontan oinarrituta, eta orduan 8 horiek 3 metaprioritatetan laburtu ditugu. Gure ustez, alde batekan egongo lirateke bio-nanozientziei lotutako problematika, beste bat smart manufacturing deitzen den horretara, eta beste bat energia. 3 horietan ez da bakarrik lehen 8etan zegona dana bildu eta itxura aldatu, baina benetan dana mantendu. Ez, 3 aria horietan jarrita, problematika nahiko antzekoa dira, konvergentziak hobeto bilatu daitezke, eta gero, aria horietako bakoitzean, gero fokalizatu behar dezu eta lerroak pilatu eta orain baino zorrotzagoak izan alde hortan. Eta segi. Eta lehentasun horizontalei dagokienean? Lehentasun horizontalak ere asko ziren, txostenean jasotzen zirenak. Ni 2 nabarmenduko nituzke. Bata, lehen aipatu da egon zientzia, teknologia eta berrikuntzako sareekin zerikusia aukana, hori berritu behar da derrigorrez. Hortan, sendotasuna dauzkagu eta benetan salto bat errez eman genezake. Eta bigarrena izango litzake heriotzaren harana. Zer da hori? Heriotzaren harana, zer dan? Bueno, behitu, Europan konturatu dira, diru mordo bat gastatzen dutela jakintza sortzen, oinarrizko ikerketarekin eta gero ez direla gauza, sortutako jakintza hori merkaturatzen. Eta merkaturatzen berriz, Korea, Txina, Estatu Batuak eta askoz tribeagoak direla. Hoiek ez dute hainbeste diru jakintza, oinarrizko jakintzan sortzen, hoiek gastatzen duten dirua ikerketan, baina ja merkaturatze bidean dauden fasetan. Eta orduan salto errezago daukate. Euskal Herrian antzeko gauza bat, Europan gertatzen dena gertatzen zaigu. Asko gastatzen degula adibidez ikerketa aplikatuan eta oso gutxi desarrollo teknologikoan, demostrazioan eta orduan falta zaigu sartzen ditugun input hoiei guztiei etekin ateatzea. Bueno, eta estrategian komentatu dezu hasieran
herri estrategia bat ezin duela batek definitu. Talde lana eskatzen duela, lan kolektibo bat eskatzen duela, hau da, estrategia eraikitzearen prozesua bera oso konplexua dela, badaude hainbat orientabide txostenean honen inguruan? Bai, estrategian beti daukazu zer edo what, inglesez esaten den bezala, eta daukazu nola, how. Gure txostena gehien bat izan da what edo zer horri buruz, baina how hori funtsezkoa da. Eta txostenean ere how horri buruz edo nolako horri buruz pista batzuk ematen dira. Lehenengo pista, ni behintzat nabarmenduko nukena izango litzake, bueno, ez da nahiko plan bat izatearekin. Ohituta gaude, daukagu planen kultura. Plan bat egiten dugu, eta gero plan hori ejekutatu egiten dugu hurrengo 3 urtetan. Eta gero, 4 urte pasata, beste plan berri bat egiten dugu, eta gero plana ejekutatu. Planaren sorrera eta ejekuzia, pizkat, bananduz. Bueno, hori gaur egun plana prozeso, estrategia prozeso bezala ulertu behar da, estrategiak zerbait bizia izan behar du. Bigarren faktorea da partekatzea. Estrategiak jenden partizipazioa eskatzen dute. Ez da gobernuaren estrategia. Enpresa batek estrategia bat definitzen baldin badu, dano zeitu behar dute. Eta zeitzen ez baldin badute, kalera dijoaz. Herri batean ez da horrela. Gobernuak definitzen baldin badu estrategia bat, eta halako enpresak jarraitu nahi baldin badu, edo halako zentro teknologikoak jarraitu nahi baldin badu, gobernuak ezin du Euskal Herritik bota. Orduan, alde batetikan horregatik, eta beste aldetikan denon jakintza behar dalako, zu behar dezu prozesu estrategiko partizipatibo bat sortu. Euskal Herrian orain arte triple helix modeloa erabilizan da. Igual plan de ciencia y tecnología, konsultatzen ziren enpresak, konsultatzen ziren jakintzako munduan zebiltzan unibertsitatea, zentro teknologikoa eta gobernua. 3 horiek triple helize osatzen zuten. Gaur egun ez da lehiakortasun ekonomiko hutsa. Erronka sozialak ere sartu behar dituzu. Orduan, sartu behar dituzu agente sozialak. Orduan ja, kuadruple helize hitz egiten da Europan. Eta nire ustez, 5. quintuple helize sartu beharko nuke. Hau da, sektore finantzieroa lotu behar dugu honekin. Finantzaziorik ez baldin badago, estrategia hori azkenean ez da gauzatuko. Eta tamalez, azken hanka hau nahiko ahul gertatzen nahi zaigu. Eta azkenik, 3. printzipioa, gure txostenean behin eta berriz agertzen zaiguna da, lehenago iraganetik ikasi behar degula. Lehen egindakotik ikasi behar dugu. Eta horretarako, erabat beharrezko dira monitorizazioa eta ebaluazioa. Eta lehen esan dugun bezala, hori ez dugu Euskal Herrian garatu, dirua gastatzen edo, pentsatzen ondo funtzionatuko zula, baina ez dugu ondo aztertu zer egin dugun hortik ikasteko, eta orduan falta zaigu monitorizazio eta ebaluazioa gure estrategian sartzea. Esker Mikel, galdera batzuk erantzun dizkidazu, eta pentsatzen dut gainerakoei ere, segurazki galdera berriak sortuko zitzaizkizuela aurkezten honen ondoren. Orduan, gure aldetik honekin bukatzen dugu, eta orain edozein galdera baldin badaukazue, eztabaidarako eta irekita gaude, eztabaidatzera, reflexionatzera elkarrekin. Agente sozialak aipatzen dituzunean, zeri buruz hitz egiten ari zara? Agente sozial, askotako agente sozialak, kontsumitzaileak, ingurumenarekin kezkatuta daudenak, sartzeekin lotuta daudenak, eta sindikatuak ere. Orduan, agente sozialak oso zabala dira. Edo irabazi asmorik gabeko gizarte erakundeak, eta bar. Hau da, azkenean, balioa sortu edo garapena bultzatzen da, ez bakarrik merkatu beharrei erantzuteko, baita ere, merkatuetan azkenean gero gizarte beharrei erantzuteko. Orduan, zentzu zabalagoan landu behar da garapena bultzatzerakoan, eta horregatik oso importantea da agente mota desberdinen baita ere integrazioa estrategia definitzean. Europan asko izaten ari da societal challenges direlakoak, erronka sozialak, eta zein dira erronka sozial horiek bere egin dituztenak?
zein dira ingurumenarekin sentikor direnak eta, orduan, erabiltzaile horiek, bezero horiek nolabait esateko integratu behar dituzu zure estrategian. Beste, galderaren bat, edo komentarioaren bat, edo, bai, esan. Nik lehenik eta behin zorionak. Forma eta mamea da. Forma asko dutuz, eta asko. Eta gero mamia, hori bidez, itxasu urdinarena eta gorrearena eta zentzen lukan. Eta ni bai orokorrean ideiak eta gero hainbat kontzentzu berri eta zorionak. Eta gero, izat honen berrekatzen duenean, antziana, orkestra. Autori zitean burura ezak izaitik, betzen bada Euskadiko orkestra, eta zaun gara danok aldi berean, eta danok koordinalta, bezango da. Gero, hori zeko hori eskasuntzo bada. Biakortasuneako Euskal Institutua, Disto Fundazioa, eta nik izat horako aurkezten egin da, bizkat, zutize gogoak zui gehi ezagutzeko. Eta bizkat, aretuko gara hemen txostenetan eta txostena bali duzue, bizkat, nun kokatzen zareten, eta bizkat zuen jardura arrutazen da. Gugea, alde batetik txostena ekarri dugu. Daukagu txostena baita ere euskeraz, eta hor irteeran utzi ditugu ale batzuk, nahi dituzuenak jaso alezateko. Iritsiko ez balira, ez genuen uste iguala inbeste jende ongo zinatenik, esan eta bidali dezakegu, edo gure web horrian ere sartu eta doainikan zintzilikatuta dago txostena. Eta gero, zergean, lehenengo izenarena, nahi nire alabak ere, eskolan esplikatu zuenean, bere amak orkestran lan egiten zula, gauza berdina esan ziren, ez? Baina musikaria da, zure ama, ez? Zea berdina eukizun. Baina, bueno, gu berez gaude Deusto barruan, baina Deusto barruan, Deustoko Unibertsitate barruan, Deusto Fundazioan. Eta autonomia gehiagorekin, fleksibilitate gehiagorekin, ikerketa egin ahal izateko, eta batez ere ikerketa gizarte beharrei, eta gaur egun gizartean ditugun erronkei lotuta egin ahal izateko, sortu zen institutua, Lehiakortasuneko Euskal Institutua, eta gure administrazio kontseilu propioa daukagu, foru aldundia, Gipuzkoako foru aldundiak finantzazioa jartzen du institutuan, Eusko Jaurlaritzak ere bai, enpresa pribatu batzuk ere bai, eta Euskaltel, Repsol Petronor, Kutxabank, ditu gure bai finantzatzaileak, eta gero aparte proiektuak egiten ditugu elkarlanean gizarte eragile desberdinekin. Adibidez, Gipuzkoako foru aldundiarekin daukagu proiektu bat Gipuzkoa saretzen deitzen dena, eskualdeetako partaidetza eta bar nola Gipuzkoako estrategia definitzerakoan integratu daitezen prozesu hortan eta Eusko Jaurlaritzarekin beste proiektu baten ari gera. Eta gero aparte, Europako proiektuak eta garatzen ditugu. Berez Donostian gaude, eta baita ere Bilbon daukagu sail txiki bat, energian zentratua. Naki gehiago. Bueno, izenaz. Ni izen horren kontra nengoen, hasieran. Izena orkestratu, pentsatzen zen, aktore askoren orkestrazia, lortu behar zala, facilitazia. Ni orkestra baino zaten nun, baina eske berriro errepikatzen ari gara jerarkia. Ez, hobe esan, jazz banda bat edo, hola, halako izen bat jarri, ez da? Orduan, denon artean, sortzen da, kokreazioz, bat zuzendari bat, denoi batuta, zekin, gidatzen baina orkestra sortu zen, errotu da, nazioarte mailan ere errezientifikatzen da izen hori, bestela azten baldin bat esaten Lehiakortasuneko Euskal Institutoa, eta oso luze gelditzen da, eta bueno, azkenean horrekin gehitu, bera, orkestra izenarekin. Nire alaba, hain zuzen ere musika egin du, eta behin eta berri zadarra jotzen dit horrekin, bera orkestran sartuko dela, gitarra jotzen dula, eta hola, baina, beste musika jotzen dugu. Eta marka jarri zion, mexikar bat egon zan, lehenengo zuzendari bezala, eta oso kreatiboa zan bera, eta orduan esaten zuen, orkestrazio idea hori torri zitzaion, eta gero baita euskera orduan kauki beharko luke, baita bertako sustraietan zehatu, eta hortikan, buelta batzuk eman, eta orkestra izenak ingelditu ginen. Dena den, edonor gehiago ezautu nahiko bazenueke institutuari buruz, nahi dezuenen etorri, Donostian gaude, Donostiko kampusean,
eta bildu gintezke, esplikatu zer egiten dugun, enpresekin ere ari gera lanean. Orduan da, ikerketa unibertsitatetik, distantziatik egin beharrean, eragileekin, bereiekin egin, bere arazoetan, erronketan, beti lehiakortasunari lotutako gaietan, ez edo zerri buruz guk, beste gauzetaz ez dakigu, orduan gai horietan. Bai? Esan. Bai Euskadi ziurtagiriaren barruan eta enpresarian ekimenan barruan, bai, beti sinistuta gaude Euskarak enpresa lehiakorragoa egingo duela. Bine eta berriz marratzen dugu mezuek. Ez dakit ikerketarik egin da norren inguruan, zirutzi ezan. Guk ez dugu hori ikertu, Neri sortatu zait, bai, tribunal batean egotea, UPV-en horre enpresaritza fakultatean aurkeztu zen tesi batean, ni tribunalean nengoen, eta pixkat hori landu nahi izan zuten, Euskal Gintzak, ekonomian zeukan eragina, eta hola, baina oso lehenengo hurbilpena ziren. Egia esan ez da asko egin alde hortatik, eta gehiago da, ni behintzat irakurri izan ditudanak, gehiago izan dira, hizkuntza handi bati lotutako abantaiak. Espainiera bereziki, ekonomian izan dezaken eragina kompetitibitaterako eta. Bestelako estudioak ez ditut ikusi. Eta oso zailak, iruditzen zaizkit, oso zailak. Beste galderare bat, bai, bota. Ongi ulertu da pixka bat estrategia hon bat antolatuta ere, bat ere finantziazioa ezinbestekoa da. Baina bizitzun garai larri hauetan, finantziazio iturriak lortzea nahiko nekez zabala esan daiteke. Horri aurre egiteko modurik, aholkurik, proposamenik. Gu institutuan, azkenean ekintzailetza bultzatzerakoan edo ekintzaileak inguratzen zitzaizkigunean arazoetako bat ikusten genuna zen ekintzailetasunaren ekosisteman finantzazioaren garrantzia, ez? Orduan, horra egia saiakera batzuk iten, plataforma daukagu, Crecerma deitzen dena, eta pizkat business angelsak, hau da, finantzazio pribatua, juntatu behar dituzu gero gehiago monto batzuk lortu alizateko, proiektuak aurkeztu, eta orduan egiten dauzkagu prozesu batzuk proiektuen valoraziokoak, eta gero pixkat inbertitzeko interesa duten inversore desberdinak bai. Eta datorren astean, Venture Contest daukagu ekitaldi bat Londresen, baita kanpoko atzerri kapitala zehatu alizateko, ez? Orduan, gu olako saiakera batzuk egiten ari gara, baina horiek kuantia edo kantitate oso handietarako ez dira, ez? Aigea, gero eta gehiago, baina ez da erresa zentzu hortatik. Eta gero, Eta gero nire iritzi partikularra, hori igual, oraindik institutoak ez du ofizial egin, edo behintzat ez planteatu horrela. Nire ustez herri honek behar du tresna finantziero bat. Bere bankua, nolait esateko. Orain arte, teorian bazun, kutxan. Eta hainbat erabaki estrategiko hartzeko, kutxak erabiltzen ziren. Gu ikusi izan dugu, gaizki zegoela, agindua kutxari eta bestegietan, haizu, parte hartu hortan, bestela jastonek erosiko du, eta itxi ingo du, eta bar. Eta hainbat, tresna hori erabilizan garai batean, apostu estrategikoak egiteko. Gaur egon egondan bilakarerekin, tresna hori erdi galdu da, edo utzi da galtzen. Eta nire ustez hor, erakunde publikoek eta politikoek erantzunkizun handia dute. Kutxabanken deribazia da, banko bat bihurtzearena. Eta gu bankoak badauzkagu, Banko Santander, Banko Bilbao, baina behar dugu da bestera bateko finantzerakunde bat. Gure eskutan egongo bitzakena. Orduan, oraindik gelditzen zaizkizun ariak mugitu beharko zenituzke erakunde horrek misio hori bere egiteko. Bere misioa
ez dola izan behar munduko finantzerakunderik hoberena bihurtzea, baizik eta euskaldunok behar dugun finantzerakunde bihurtzea. Gu antzeko zerbait aurkitzen dugu orkestran. Orkestra sortzen danean, ez da sortzen munduko ikerketa institutorik hoberena izateko. Orkestra sortzen da, Euskal Herrian ikerketaren bitartez lehiakortasuna bultzatzeko. Horretarako, atera behar baldin badezu mundura edo publikatu edo, bai, baina hori bestea egiteko. Beti tentazioa daude, Jun Ameriketara deitzen dizute, eta anor deitzen dizute, ez sortu izan gea misio batekin. Orduan, hainbat erakundek ulertu beharko lukete oso garbi bere misioa. Eta ulertzen ez baldin badute, eta erakunde publikoek horietan zer esana baldin badute, mugitu beharko lituzkete asuntoak. Orduan, plano diferentea dira. Plano mikroak, ekintzailtasunean eta fermaz eta olakoak, eta besteak dira ja erabaki kolektiboak. Baina, nire ustez horietan aurrera egin behar da, eta ez da behar hainbat egiten. Nire galderia hortizikoan, ez da zuek marko baten azaldu duzue, eta hortik irtetzeko, oain pesimista izateko arrazoi baditu, ez da, ez lehen korrugadoz izan zen bezala gaur etxetu ez nadielak, eta ez dakigu bihar zer izango dan, baina hortik irtetzeko palanka batzuk markatu dituzue. Hori, marko teoriko batean ez dadin geratu, hemen baditugu elite hitza erabiliko dut, baina baditugu elite politiko batzuk, elite ekonomiko batzuk, elite sozial batzuk, sindikatu izan daitezkenak. Seguru asko, danok norabide batean jarri beharko dira eta estrategia batzuk markatu beharko dituzte herri hau dagoen atagatik ateratzeko. Nire galderia kontziente dira, zuek planteatzen dituzuen palanka hauek bereganatzen dituzte prest daude guztiak norabide horretan lan egiteko. Irtenbiderik ikusten dozu alde horretatik? Gu, geure ahalegin guztiakin, aigea, hau bera Eusko Jaurlaritzari trasladatzen, garapen ekonomiko eta lehiakortasuneko sailarekin ari gara lanean, hauek zehatzen, baita ere, mezu hauekin, esaten estrategia, kolektiboa izan behar dula, elkarren artean eraiki behar dela eta bar, baina hor dago, beti aurkitzen gera ikerketako espazioa, gu ikerlaria gera eta espazio politikoa, Hor tarteko espazio bat eukitzen dugu dialogo horretan edo elkarrizketa horretan, horietako batzukin bat egiten dute eta besteekin ez, baina iruditzen zaigu baita ere eraldaketako prozesu bat dialogo horren bidez jun behar dela bultzatzen, Berdina foru aldundian. Baita ere, orain hasi gera Bizkaiako foru aldundiarekin, beste proiektu batean, ordu guk juten gehan tokitan, eta ez da bakarrik jun eta behin bilera bat egin eta jazta, baizik eta bilera bat besteen atzetik, horruntz, hortan sinisten degulako ere bai, bideratzen mezu berdinek ikuten gara gobernu maila desberdinei, garapen agentziei, zentro teknologikoei, zikei, eta zikei, merkatutik gertuago egon behar dezue, merkatuen enpresen beharrak ikusi behar dituzue, eta horietatik definitu zuen ikerketako programazioak, eta Hau da, bakoitzari mezua berari dagokionean. Baina, bestela, txostenetan bakarrik gelditzen baldin bada, eragileen bidez bultzatu behar da aldaketa, Aigea hortan, saiatzen. Gauza honak eta txarra dauzkagu herrian. Gauza honak adibidez, nire ustez, instituzio asko dauzkagula eta pluralak. Hori berez ona da. Txarra da, koordinatzen ez baldin dakigu horiek. Baina, orain arte, koordinazio eza nagusi izan da. Bakoitza bere aldetik jun da. Baita gobernuan departamentoak batetik, bestea bestetik. Gero, hori gainditzeko edo sortu dien plataformak, hau da, gobernuan aldetik saiatu dira partizipazio moldeak edo plataformak bultzatzen. Zein izan da fruitua? Oso txarra. Partizipazioa gaizki planteatu da, askotan, eta orduan bileriti sortan erori gara, eta jendea erregin da. Jendea erregin da, deitu diate alako bilera da, bota ditu nire diak, eta gero inork ez dio kaso kitorik egin. Orduan,
estrategia bat sortu behar da, jende askoren pentsamolde ezberdinak negoziatzen, komunikatzen eta denon artean joaten. Ez da, ni daukat estrategia, beste guztiok lerrotu behar dezuten ere estrategiarekin. Hori ez da, gu defendetzen duguna. Herri batean daude oso estrategia desberdinak eta saiatu behar dezu hurbiltzen. Hurbiltu behar dituzu espazio batzutan nun komunikazioa, negoziazioa, formazioa aurrera ematen dan. Orain arte egondako espazio horiek gehiago izan da, bueno, ni neu, askotan deitu diate, jun, eta hor ikusten zen duen, hau da, oiategi bat. Hau ez da, ez dago diskusio ordenatu bat, hortik gero, edo legitimatzeko lehenagotikan konsultorek eramandakoan, edo egonda diskusio bat, baina bakoitza beraldetik junda, eta orduan azkenean gobernua legitimatzeko denona sartzen du kutxeroan, eta horrez dago estrategiarik. Horrez dago priorizaziorik. Orduan, herri honetan daukagun problema bada, partizipazioa ez degula ondo antolatu. Eta orain gobernura zoaz eta esaten diozu, aizu, orain dauzkagun erronkak, nahiz eta urgentziak izan, denon artean erantzun bat, ematen ez baldin badiogu, gero, problema izango zu, baina ez da errealitatzera eramango, ez da gauzatuko. Jutezea horrekin, zaten du, jendea erreta dago, askotan deitu diogo, azkarrago jun behar dugu, problema badago, partizipazioa behar den bezala eltzaekin. Baina hori da bizi degun egoera. Gu saiatzen ari gera, eragiten edo gure esku dagon neurrian, hori gobernuarekin ziren dugunean, edo agenteekin, edo hori trasladatzen. Eta, bueno, zertxo baita aldatzen. Da gure burruka. Gauza luzea da. Ez da, behin, adibidez, gobernuarekin, orain, desarrollo ekonomiko kompetitiboeko departamentoarekin hasi ginen, eta konturatu ginen, ez dela guri estudio bat eskatu, egiten diezu eta eman. Ez bildu behar dezu, bi astero. Eta bi astero biltzen ez baldin bazera zerbait sorkuntza bat, eta haiek bere burua aldatzen joateko, jai daukazu. Eta, bueno, orduan, prozeso luzeak dira. Ez da, ninoa nire baritarekin, nire errezetarekin, ematen dio gobernuari, eta horrek aplikatuko du. Ni uste dut, prozesu horrek emaitza eman dezaten, prozesuko partaide guztiek, sinistu behar dutela, horrek emaitzak emango dituela, eta presto egon behar dutela, norabide horretan lan egiteko, eta nik nire zalantza dauzkat, gaur egun, ikusten dugu, pasatu garela, denpora gutxian, 1,5, egoera dramatiko batean, bizik gara, eta egoera dramatiko horretara oitu gara. Eta pasatu gara 1,5, langabezia tasa batetik 1,15. Eta ez da ezer dutatzen. Eta ez da ezer dutatzen. Eta askozak gauza garrantzitsu ditugu. Eta gure politikoek gehiago azpimarratzen dute, zer bereizten duten, bat abestetik, zea hauei, arazo hauei, aurre egiten, zeak argi batzuk jartzen baina. Eta horrek eskatzen hau, zezate, bueno, hau, netako aurkezpen teoriko oso ona izan da, ez nuen besteik espero, benetan, aurretik ezauten zaitu espedalako, baina bildur naiz, urte batzutan mitzat hor geratuko tean. Gu aleinduko gea, eta batzutan, kriston tripako minakin etortze gea bileretatik, hori rekonozituko sensazio horiekin, baina hori da realitatea, eta hor txetokatzen zaigu burrukaitea, o bestela gutzi, zoaia bota. Gure, hoztira da bueno hortxe, igual, ontati 0,03 egun baten, da burrena, aldan hortan, Ez dut pentsatzen dudalako gauza eta zeditzen behar da. Bai. Justizados. Bueno, esaten digute gainera, gero beste ekitaldi bat dagoela, eta moztu garra dugula. Mila esker.